Durango San Jose Jesuitak ikastetxe moduan bereizten gaituena bada gu garela, ez? Gu esaten dugunean bagara irakasleok, ikasleak, familiak, elkarte osoa. Eta bestalde gu horrek badakar baita ere bere barnean inasiar izaera. Jesu Lagundiko ikastetxe bat gara eta inasiar izaera hori ezin dugu galdu. Bada tradiziotik datorren zerbait, baina ez aintzinako zerbait. Tradizio hori modernizatu egin behar dugu, gaurkotu, eguneratu egin behar dugu. Gure ikastetxean gure ikasleen esentzia bilatzen dugu. Esentzia hori bada perfume batek daukan berezko hori, eta ikasle batek badaukan osotasuna bilatzen dugu. Bere gaitasun guztiak garatzea, aniztasuna errespetatuz eta baita ere aniztasunari erantzunez. Nahi dugu gure ikaslea den hori bere eguneroko bizimoduan dituen egoerei aurre egiteko gaitasun guztiak garatzea eta baita gure gizartean ematen ari diren edo ematen diren bidegabekerien aurrean begirada kritiko bat izatea eta jokabide erantzule bat izatea baita ere. Alde batetik, orain arte jarraitu izan dugun bidea, sendotu behar dugu eta denok batera eta konfidantzaz bata bestearengan aurrera jarraitu behar dugu eta bidean agertzen diren erronka berriei erantzuna emonez. Adibidez, inguru geroaren zaintza edo migrazioaren arazoari aurre eginez eta gure herrian integratuz eta denon artean eraikiz etorkizun hobe eta aberats bat guztiontzako. Gure ikaslearen osotasun hori lortzeko beharrezkoa dugu lehen aipatu dugun denon arteko elkarlana, baita inguruko erakundeekin elkarlanean jarraitzea eta gure hezkuntza proiektuko oinarri diren proiektuekin lanean jarraitzea. Proiektu horiek gizarteak jartzen dizkigun erronkei aurre egiteko diseinatutako proiektuak dira. Aniztasuna, hezkidetza, barnetasuna, pastoraltza, berrikuntza, eleaniztasuna eta euskalduntzean hor egiten dugu indar edo jartzen dugu indar handia, elkarbizitza,